Mestikabasoko zonalde baten hobetze lanak hasi dituzte. Jose Maria Gorroño alkateak adierazi duen bezala, San Francisco elizatik monjen komentura arte egingo dituzte lan hauek. Tarte horien bitartean dagoen aldapan alegia. Gernika Lumoko udalak bere apostuarekin jarraitzen du, herri eskuragarriago bat izatea. Alkateak adierazi du, erdialdean ez ezik, hiri guztian egingo dituztela aldaketak. Horregatik, irudian ikusi dezakezuen bezala, lanak hasi dituzte eta Mestikabaso hobetzearen helburua betetzen ari dira. Gorroñok adierazi du lan horietan hobetze integrala, espaloiak, zintarriak, argiak, errodadura bideak eta bar egingo dituztela. Eta eraginkortasun energetikoa dituzten 15 argi instalatu dituztela. 153.765 gastua izango duela gaineratu dute udaletxetik, eta lan hauek udaberrian bukatutzat edukitzea espero dutela azpimarratzen bukatu dute Gernika Lumoko udaletxekoek.